Ongi etorri zuzeneko honetara, eta agian aste honetako azkena zuzeneko egiten nagoen. Astean, bihar arratsaldean planak ditut, eta ostiralean asteburu pasa nolako kanpora, beraz, ostegunan agian ez du zuzenekorik egiten, eta jarraituko dugu hemen Izumorekin. Tan jarraitzen dugu Izumorekin Yamatoren bide luze horretan. Eta aliken eta hobekienen jokatzen. Submarinoak ez ditut nahi. Bueno, joango gara bizkanaka itxasontzi tanke honekin. Eta dakizu moduan, no partida azten denean lortzen duzu esperientzia diru eta hori biderbi. Eureko 50 gehiago izaten duzulako. Vale, hor nagato. Agian destruktore bat ere badago. Kilometrotara 26 kilometrotara ez gara heltzen. Vale, gaskin. Rapur bat ditzaron ganezake. Bueno, gazet nuen minare puntak ematen dizkidugu. Ikusi zaitu. Azten badira hor
Zireliko hitz egiten ez dute zer ulertuko. Ez hori ez. Atzetik. Bigarren kaino egin desatera tireurako agarrik. Bueno, orain bain nirak egin du. Irdengo gara. A ver, zer egin ganezake. Pasen batailara. Apur bat diru erazteko eta bat beste bataia bukatzen den bitartean. Vale. Hemen zer moduz moldatzen garen. Bueno, makirin joanetik apur bat erasoko rago. Eske aurreko bataian ez dugu itxasen zuntzitu nautenean. Horrek ez du esan nahi bueltea ezin daitekele eman emaitzari. Baina inoiz ez da jakiten.
Ez nahi zen ez asko fidatzen. Bueno, txartorez ez gabiltza. Beste amagi bat hor. Vale. Taldeen lana beharrezkoa da. Gainera beste aurretik dago. Vale. Orduan ondo destruktorea. Baina atera beharko dira bai ala ez. Jarritu horrela. Gainera egal ematen didazunez berdin zait. Min gehiago ingo dizut. Hor dagoela. Ez dudala lehentxeago ikusi. Hala. Emaidazu alde bat. Emaidazu.
右舷に魚雷確認。 libratu gara. Ah.損傷。観測機発艦。右舷に魚雷確認。右舷に魚雷確認。船体に亀裂が。浸水が止まりません。Luchador dagoen ez dugu ikusten. 対応完了しました。右舷から魚雷接近。発艦完了。発艦完了。主機損傷。航行不能。左舷から魚雷接近。Bueno, agur. 後方に魚雷確認。左舷に魚雷確認。実戦戦火に。はい。敵軍が優勢になりました。Bueno, jarraituko dugu izumorekin. Hori da, zenbat itxasuntzi handiagoa gero gauzatxoak izateko gauzatxo gehiago jarri behar dira. Ian Bart. Hombre, koloreak eta bar politak dituela aitortu beharra dago. 各員の健闘を祈る。借りができたら。作戦指示を。
azkar ere ez gara joan beharko. Bismarck. Hemen digez dugu emango. Gala ematen badidazu. Horrela nahiko erosongo naiz, Ez garen ez asko mugitu, Hori da eman buelta. Eta agian hor. Edo agian ez. Jaizten denean. Gero galdu genezak, zenbat eta gauzatxo gehiago egin, suposatzen dut gauzatxo gehiago izango ditugula. Hori da, jarri alde batetara. Bueno, egian ez dugu tirorik bota beharko. Vale, ez. Vale, zu. Bien, ¿ves?
戦艦発見。敵巡洋艦を発見。攻撃目標を指定する。敵駆逐艦発見。敵戦艦発見。戦艦援護射撃を求む。敵巡洋艦発見。攻撃目標の座標を指定する。 Riga. Riga ez dut ikusten Musashi bai. Ni ondo irauten dut. Zue garetik ezain beste. Egin bai. Sendatuko gara apur bat. Zutzi diru bonifikazioa daukagu joango horrekin. Horretzen du, lekuak zeuran badaude, robotek hartzen dituztela euren postuak. Baina, bueno. Tenryu, dakabe San Luis... Bale, gauza ona. Ez daudela urpekuntzirik.
Guazen pizkanaka pizkanaka. Bueno, abiadura apur bat gehiago. De puntua, horrek esan nahi du zentratuko direla besteak gainera puntuan eta Amerko gara hortik laguntza eman agian. Vuelta al día. Saiatuko gara agian flankotik erasotzen. Kobertura apur bat izan dezaten hegaletik. Alcanzas.
災を確認。対応完了しました。左舷に魚雷確認。帝国戦場に火災を確認。Bueno. Izumo galdu berriro. Borrokara berriro. Ja, badakit. Diru asko dela Izumo berriz ere hornitzea, baina bueno, zingo diogu. Egin dezakegun gauza bakarra da. Liveland. 敵を発見した。指定の味方艦を援護せよ。Vale, beguna izango dago barra. Baina mendi horreko abesten dute gure zonaldetik.
agian ez diogu emango. Bueno, baten badigu asko zero beto, Bueno. Eta baina sartu zaio. Baina mendiak babesten dute. Luzeagi berriro. Minnesota. Ja, badakit ikusi nauzuela. Betira egin aldugu. Ez gara heltzen. Eta hor heltzen gara. Baina ez dugu ikusten. Baina ez dudala ikusten. Agertu zaitez. Ematen digun orain. Vale.
申請が止まりません。対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。敵戦艦発見。観測機起動中。前方に魚雷確認。 Agur. 前方から魚雷接近。 No te seré. 必死戦火に避難。急激に浸水しています。 Bye. Hazme riro. Bueno, pizkanaga, pizkanaga. Submarinorik ez, mesedez, urpekaririk ez. Yamato. Hemen. Sino... Hamaikagarren niveleko itxasontziak, bueno, izatez maila bereziko itxasontziak. Ay. Nola atzera. Eskerrak mendiarrak babesten gaituen. Bueno, hemen behintzat jendea jatorra da.
Ez. Yamato beti oso urruti. Oh, ayu. Ada. Pa. Wah. A ver. Mate, me dio posik. Ah, vale, urpekariak daude. Nasa itxo. 戦艦を発見。前方に確認。Hai, tanke bat da gure itsasontzia. 優先攻撃目標を指定する。 Bueno, azken ura moduan, ura jotzen badu arroka bat, azkenean denboraren eraginez urak arroka suntzituko du. Zen bat ditxe daut gan. Hala, venga. Su festa. 警告、戦場に火災を確認。攻撃目標。対応完了しました。前方から魚雷接近。前方に魚雷確認。前方に魚雷確認。警告、戦場に火災を確認。 Se ispiren 1000 puntu defentsa, Han Yamato. 敵軍が優勢になりました。 Narrapatzen ez bagaitu agian zoratu gaitezke apur bat gehiago.
Ur bat zendatuko gara. Horra ere ez gara iristen. Ez gara hiltzen. Ni handi sartzea ona den ala ez. 後方から魚雷接近観測機発艦後方から魚雷接近 Badakigu akorasatu bat dagoela. 後方から魚雷接近後方に魚雷確認 Eta libratu ingara horrentze bertan. Ai. Vale. Base manca. Bueno, kontenedore bat lortu dugula, ziur nago, bi agian ere bai. Hirugarrena zalantzak ditut. Bale, ez dago urpekuntzirik. Eta esango nuke dendik ez dugula partidak irabazi. Bizkanak, no. 各員の健闘を祈る各員の健闘を祈る 敵
支援を要請する。 Hori esan laguntza kruzeroari eta zurako erasatuari. Agunea. 敵を発見した。 Espero detzeia segunera joatea. Hori esaterako bot bat da. 敵巡洋艦 Ez gara heltzen. Pongo un poco de tomate crudo para que comas de manera que es. Bueno, gurera. Saiatu gaitezen alik eta hauekinen jokatzen eta gure taldekidengan konfiantza izaten, izan behar dugulako. Azken finean talde lana da. Gertzen ez dudana da zergatik hau hartzen baldin bagaude eta tiroren bat itsasontziari ematen baldin badio eragina duen zonalde hau guraganatzeko momentuan. Bat eta hori ez dakit. Efektuarekin baina ez diogu eman. Hala. Zer egitea lortzu du behintzat. Lau penetrazio.
助けが必要だ。No la sé. Vagado de barruan. No le tiro que me hizo esto de suega. Emaida suegala. Emaida suegala. Este morro, cara. Ay. Vale. Conforme. Rancha baina lasai. Presari gabe. Ni urrutinago ezin dut ikusi oraingoz, bueno. Jaiate... esango nuke ere ez. Ez, bestara ziko litzateke... ikusia... detektatua. Vale, berdinduta gaude.
味方間の援護を頼む。全艦優先攻撃目標を指定する。Sí, Makase. 指定の味方艦を支援せよ。Baina ez naiz heltzen. Zer daukagu inguruan. 前方に魚雷確認。 Bai, ikusten dute tiro egin dudalako. Ja, gara, naiz heltzen hortik eta eurak bai. Noski. Trampak. Ez gara heltzen. Naiz heltzen. Zoritxarrez edo zorionez naiz heltzen. Hala, ez naiz heltzen.
Ez naiz inora heltzen. Horrela zer gutxi egin dezaket. Oh. Iraun dugu jamaturen tiro bat, Esan nahi du agian... Bai, nahiko tankea dela. Bai. Beste gauze bat da ematen, saiatzen ari gara. Bermonagian Yamatu izate ematen di apur bat abantaia. Agian bai. Unea zela erabiltzeko. Orengo zori. Oraindik hor dugun ekonomia da. A ver. Bueno. Dirua. Eta eskeneko kontenadorea.
Beno, ez dago gaizki Armerian. Ba, benoren bazkaltzen, no? Eta gero nator.
Gertatu azkenengo bataian. Esango nuk irasi dugula. Vale. Gutxi falta daia Yamato izan alizateko. Jokatuko du azkenengo partida Izumorekin. Bueno, azkenengo partida ez. Urrengo partida Izumorekin, esan nahi noen. Izumonekin pizkanaka jokatu behar denez, pazientziarekin hartu beharko dugu. Akir. Badirudi lehen denez aterako joko honetan nahi gabe, botatzen bat zenituen torpedo batzuk eta nahi gabe taldekide bati ematen bat zenion, min egiten zenion. Badirudi hori jakendu egin dutela. Destruktore bat, akorazatu bat dan, akorazatu bat han. Horengo segaituzte ikusi hori ona da guretzat. Hala ere, badespada, barriko ditugu hor hegazkinen kontrako sua edo aireko kontrako erasoak. Hortik Nagato bat dago. Hori dago 22 kilometrotara. Ez gara heltzen. Bagia mugitu beharko gara. Ez diogu emango aintzata zu bat esan daiteke.
Gunea. Gunean dago destruktore bat. Eta ikusten ez ditugun itxasontzia. Tirpitz. Tira sortziko del esango nuk. 観測機起動中。全艦優先攻撃目標を指定する。敵戦艦を発見。敵艦の走行を貫通。敵駆逐艦発見。Vale, by Tirpitz.完了しました。前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。敵戦艦発見。前方から魚雷接近。Ay, ahí en el mango de Gute. 敵軍が優勢になりました。Nagatik ikusten dugu ere. Bestea ez. Bueno, eso, ahora. Ahí listo. Vale, tengo ahora. Egia esateko ezak nola funtzionatzen duen hau. Hau lortu dugu.
Eta zenbat gara matzago. Ikatz pila bat beharko dugu Yosin izateko, edo jate, edo agian iguami. A ver, 228.000, 238.000, 248.000. Hori ez. Camuflaje dela. Ben jarrita jartzeko. Egadez. Kolaborazioak. Nere esan didate kantai kolekzionekin ere egiten dutela urtero. Eta hemen lortu alduzula tier 6ko itxasontzi premium bat. Tier 6. Japoniak ez dauka. Tier 6. Izan dut Alemaniarena. Europarena. Bueno, itxasontzi askorik ere ez daude. Hau izan da gurea. Bueno, hori nahiko errez begira genezak, Vale, falta zaigu dirua. Orduan, egingo duguna. Izango da Eritrea. Dirudi ez dugu dela dirurik ematen. A ver. Right.
Ea orain. Japonia. Yamato. Eta erosiko dugu. Eta azkenan gure helburua beteko dugu, bai. Begira nolako itxasontzi polita gure Yamato. Bai, gorde da. Badaukagu Yamato. Crédito de Nares. Bueno, esango nuke hauek saltzen baitugu denak ere. Gainera ez dituten ez bonifikaziorik ematen. A ver, itxaron. Amagi. Vale. Saldu ditzakegu moduloak. Vale. Beno lagunak, hemen dugu Yamato azkenean, Tierra Marreko itxasontzian sufrituta, baina azkenean lortu dugu gure helburua, eta uste dut garaia dela lehendaiziko bataila hau eskaintzeko, ea zer moduz moldatzen garen. Beraz, aurrera goaz. Beraz, hemen gertatzen dena, lehen da biziko aldiz gertatuko da, beraz, hemen atena dezake Kristo bataia oso ona edo oso desastre edo ikusiko da. Idatez lehen da biziko esperientza puntuak
hemen gertatuko dira. Polita da. 戦闘配置 El principio itxasontzia asko ere ez da mugitu behar. Joder, egiten mazizpi garregun bizitza puntu. Den kainoiak. Geltzen da oso urrun gainera. Kilometro gutxigatik ez gara heltzen. Mugituko gara baina ez asko. Lehendaiziko tiroa. Pena da ez egotea tiro egiteko gauzatzorik. Entrenamendu moduko pantailarik edo. Zati emango dio da. Bat emateko da ni posik. Lehen da biziko ere puntuak eta vale. 敵軍が優勢になりました。 Bueno, nahiko txondo diogu. Ez dakitzen bat puntu esperientzia emango digun eta bat. Posik nago behintzaten dabitzi aldiz lehenko partidatzen norbaiti eman dio dara. Osak diren moduan.
Abesti hori ez da... Drinking all night horrelako zeo zerrena. Bueno. Hau izan behar da baina esan diatenez, itxasontzi... Personaldetik gutxi mugitu behar den horietakoa. Txikiteman haut ere, orengo zemaitzeekin potxik nabil. Batek ematen badio. Vale. Kansoku ki hitou中 敵軍の勝利が目前です。 Epa. Gauzeador dagoen ez dugula ikusten. Bueno, hori ingelesak dira. Ah, bueno, galdu dugu. Baina, ez gaituzte suntzitu. Ben, Yamato... Eta, puntuak eta... Beno, lehen da biziko eta izateko... Edatzartetan, beno, lagunok hau izan da dena Yamatorekin. Oirangoz, espero gustoko esan zaizuela. Eta hurrengoan gehiago Yamatorekin. Vale. Portura vuelta. Egi esateko posik nago lortu dugun gauzatzuekin. Gauza bat begiratu nahi dut.
Akatsuki. Ez hori ez, txartu egin dut. A ber, Fubuki. Fubuki. Bai. Baina, latuko du apur bat eta joango gara Fubukirekin. Nahiago dut hemen praktika egin behintzaz 8. tierrera heldu ahal izateko. Gure hurrengo helburua izango delako Shimakase, naiz eta tituloan jarri Yamatora joango garela, lortu dugunez, izango da ere Shimakaseren bila joaten saiatuko gara, beraz, jokatu beharko dugu pila bat Fubukirekin. Eta beste itxasoentziekin ere bai. Orduan Fubukiren armamentua edo tankeak eta bar suntzito saldu alditugu, bale. Bueno, beto guretzat. Min gutxiago. Gaina, desektorekin heltzeko Fubukira sufritu genuen hor, akorezaten baina asko zer gehiago. Eta baliteke azken momentuan ere, bueno, aurrerago beste zenbait itxasontzi saldu behar izatea. Yamato gaina ez dakitzen bat diru balio duen proiektilak sartzeko.
Ah, vale, beste bi daudela, beste bi destruktore daudela, ez garela cruceroa. Vale. 輸送船団を発見した。追犯する敵を撃破せよ。発煙装置始動。煙幕展開完了。こちら司令部、大規模な敵が進む。了解。航空機を支援に向かわせた。5分後に到着予定。 Bueno, la espada. Con Margaramente existo y sí, gainera. Zatu izango naizela destruktore kainoiak erabiltzen dituen destruktorietan bada. Oh, sentitu dut. 敵巡洋艦撃沈。 Hemen esperientzia erazteko kofretxoak izateko eta bar uste dut. Oso mesedegarriak izan aldirela.主機損傷。航行不能。発煙装置始動。エンジンブースト始動。煙幕展開完了。 全艦に次ぐ味方輸送船団の撤退を援護せよ。
Beto misioa bukatu, bizirik atera. Engine boost 解除。 Argi nukan izan zen esperientzia libre hori erabili nahi nuela jamatu izan ahal izateko. Errazo egiten da aurreko itsasontzia batin baduzu. Esperientzia libreak lagurtzen du, noski. Ama lau kilometro dara ez nahi zeltzen. Eta esan bezala nahiago dut gure helburua bukatzea. Eta punto pelota. Beraz, bez esaten dana partida hauetan irabazteko itsasontzia suntzitu behar badute, suntzitzea Engine boost 始動。 ez diegu emango baina Kea bota eta horrela ez dituzte ikusten. Enmak tenkai kanryou. Helburua betetzeko hor jarri barra gaino. Onge eta zaigu azkenean. Hirumi eta piko puntu. Hala. Apur bat aldatze arren. Be, no?
A ver. Frogatuko dugu ere itxasontzia hau. Dirua irabazteko. Benetan botak daude, bueno, sebatzuten gutxi gara bera zui berriak egongo direla. Vale, kruzatiru gehiago egiten dituzte, kainoi gehiago dituzte lago. Zuen agian zentzu gehiago hartzen diet. Mota hauetako itxasontziei. Karasatuak handik. Ezketak hauek ez dituzten hobekuntzarik behar. Bat ematen diogun. Ez. Orain. Bueno, zerba bestu dut. Horrendik badaude zenbait kontzeptu ulertzen ez ditudanak, Beste gauza bat da, beste gauza batzuk jakitea. Baina naiz eta Yamato lortu, oraindik uste dut hasi berria naizela.
方から魚雷接近。前方から魚雷接近。敵巡洋艦の撃沈を確認。Moduan itxasuntzi ezberdinak frogatzen ikasten da. Gelditzen nahi, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vale. Agian askorik ere ez dut egingo, baina zehatzen nahi naiz. Esan daiteke irda gaudela de gure taldeare bai. Irtengo gara. Fugoki. Zu behar zaitut.
Mm. Dominic Isa L. Ja, zer moduz moldatzen garen hemen. 任務部隊司令部に次ぐ支援船と工作船を空母まで護衛せよ。以上だ。エンジニアに次ぐ直ちに空母を稼働可能状態に修復せよ。アーセナルおよびアビエーターに次ぐ弾薬を補給し、ランナーに航空機を補充せよ。以上だ。各艦に次ぐ敵軍を迅速に撃破することが成否を分ける。各員一層奮励努力せよ。警告、味方の被害が拡大しています。Torpedoak badakit ez diola ezer egingo. Eta joango gara hemendik. Bueltatu gaitezen. Belau.次ぐ魚雷に十分に警戒せよ。No spotting eta hori zerrez nahi du. Joder, man.司令部よりラプターに次ぐ最適なルートを検討中だ。南西に向かえ。
撃進せよ。戦隊司令に次ぐ偵察情報をもう一隻の敵空母が残存している模様発見して撃沈せよ。Badirudi Power Rangerrak moduan direla. Aipa. Ah, vale, son titutado. Vale, el tacho justo está de andado. Vale. Epa.
Ai, klasiko bat hemen galtzea. Ai. Batzen benetako batean, ea zer moduz moldatzen garen. Agian gero deretarik esango diate, baina Fubukirekin ere jogatu beharko dugu. Noski hauekin denbora gehiago behar da gauzatzoak maila zigotzeko, oso erraz txikitzen bazaituzte puntuak eta ez da oso altua izaten. C puntura, C puntura. 自動航行に切り替えます。手動航行に切り替えます。旅館に要請する。支援が必要だ。敵を発見した。Bueno, behintzat, bueltatu naiz. Eta free ez daki zer hori nor da?
戦艦に次ぐこのエリアを防衛せよ。了解だ。Agian ikusi beharko dut destruktorekin ibiltzeko tutorialen bat. Jakiteko bintzat nola funtzionatzen duten eta bar, beste ere ibiliko naiz oso galdut. Ez dakit noiz den kea ez errolako esertzu ere. Enmak tenkai kanryou. Galdu behar naizela horra bintzat esperientzia mutu gehiago lortzeko. Ez dengo ez, nigatik ez da izango. Egi esan da segunduen gauza hori ez dakiz zer den. Nabil apur bat hemen praktikatzen. Zore moduan esaten den moduan. 23 kilometro.
Joango gara beste destruktorekin batera.前方に魚雷確認。前方に魚雷確認。 Suntzitudu.後方に魚雷確認。右舷から魚雷接近。敵駆逐艦を撃沈。 Zein suntzitu dut? Bueno, naiz gordetzen espada puntuak eta inoiz ez dakizulako noiz egin nahi duzu gauzak ondo eta noiz txarto. Agian destruktore harrapetu dugu nahi gabe eta baliteke. 支援を要請する。空襲を撃退せよ。 敵戦艦を発見。敵巡洋艦を発見。敵艦を発見。攻撃目標の座標を指定する。 Au.
我が軍の勝利は目前です。戦闘終了まで残り5分です。エンジンブースト始動。発煙装置始動。煙幕展開完了。Vale, irazi dugu. Ez dago txarto, bueltatu gara. A ver. Hau badauka. Hau zer da. Bai. Ba, hori egin behar badugu.
joango gara Amagirekin. Esaterako, eta bataila hauek irabaztea. Égida. Wesser, Amagi, Bitirpi, Rochester, Tallinn eta Benson. Conforme. Joango gara hemendik. 自動航行に切り替えます。こちら司令部、我々の輸送船団が拿捕された。敵を攻撃し、輸送船団を奪還せよ。敵発見。 Gero gainera irazi beharko da. 了解。敵船団を捜索中。奴らは敵の前衛だ。撃破せよ。待機中です。 Helbururik lortzeko ikusten dut errazago akorasatuekin. Suposatzen dela bataila ezberdinetan baldin eta irabazten bada. Bueno, muy askorik ere ez digut egin. Hori nagian, egalean ateratzen garen agazetzakegu min desente. A ver. Bueno, agian apur bat oldarkorrago joan gara.
しました。観測機発艦。Bueno, aquí en el piloto la gogas. Bai, irtengo gara bai. Fugukerekin aurrera. Vale. Ja.装始動。遠方に敵艦を確認。A la base manca. Ué? Tirei egiten du blaster bat balitz moduan. Engine boost 解除。
Vuelta a matar.敵駆逐艦撃沈しました。後方から魚雷接近。発煙装置始動。煙幕展開完了。Gainera Francesca defendatu behar ditut, Ai. Erauten dugun. Caca. Las relaciones civiles.
Ah,発煙装置始動。煙幕展開完了。機損傷、航行不能。エンジンブースト始動。前方から魚雷接近。警告、船上に火災を確認。船体に亀裂や浸水が止まりません。対応完了しました。
Liburu bateko desamaiatzen zedez. Supongo que baietz, vale. Esperientzia gehiago. Orduan... Fugik ere esperientzia behar du. Saiatuko gara.こちらは基地司令官だ。まもなく輸送機体と攻撃機体が到着する。攻撃機体は輸送機による避難を支援することになっている。艦長の諸君、指定のセクターで航空機の飛行経路の安全を確保せよ。遠方に敵艦を確認。Horrez dira falta gorazatu batzuk.
Oh, lehen aldiz esperientzia. Hala, jarraitu ezagun. Maika kilometro urruti daude oraindik. La espada.煙幕展開完了。自動航行に切り替えます。
Was a だからシャトルだとal dira, usatzaileek erabilita. Hau zer da. Shudou Koukouに切り替えます。Rape bat Raptorren abren zaigu egia izateko. Vale. Jakin nola gertatu den baina ben. Lo que se manca. Joder, eso no es un well played, menos. Vale, hombre, le tengo al día da mapa honesto. Orduan ulertu dezakegu.
接近。煙幕展開完了。エンジンブースト始動。自動航行に切り替えます。 Niño, tú vas de tarde. Vaya, no entiendo cuál. 手動航行に切り替えます。主機損傷。航行不能。警告。戦場に火災を確認。対応完了しました。主砲塔損傷。Buah. Vale, ya se tengo segundo Jack. 総員配置につけ。飛行場が危機的状況だ。 Mira, lortuko dugu, エリアに侵入した。奴らを撃墜せよ。 lortuta dago. Bai. Joder, ba, primeran. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuet, urrengoan gehiago.